Emango digu berak pertinente ikusten duena, 80 eta 90eko hamarkadetan, Olatzen garaitxo berean, ahaide edo senitartekoren bat edo ingurukoren bat, ez, euskal gatazkan inplikatua izan duten emakumeen bizipenak bildu ditu, hainbat eta hainbat elkarrizketa egin ditu, eta emakume horien nolabait emozioen kartografiak edo mapak osatu. Eta hor, jasandako indarkeria, bai, nolabait, inguru horretan jasandako indarkeria hori, eta hor nahasten diren gatazka diferenteak, eta erresistentziak aztertu ditu, eta noski baita ere begirada feministatik. Eta hor ikusten duzue izenburua, batzuk, bestiak eta piztiak, euskal gatazkaren irakurketa bitarra gainditzeko proposamen feminista bat. Nahi duzunean, Maider. Eskerrik asko, Lorea. Eskerrik asko Jakini Euri eta Usurbilgo udalari ere. Txiotesian irabazle izateko ematen du jakin behar duzula konprimitzen ondo denbora gutxian, bakit denboraz pasata gabiltzala ere, eta nire saiatuko naiz hemen txiotesi bat. Hartu zure denbora lasai, eh? Vale. Ez dizu kenduko denborarik. Eskerrik asko. Ni gaur etorri naiz pixkat esperimentu batekin, Loreak esan duen bezala tesiaren azken garaian edo nabilela uste detelako. Eta hortaz ondoriotara iritsi naizelako eta bazeolako zerbait hor oihartzuna egiten zidana edo denbora guztian entzuten nuen atzeko soinu bat, nahiz eta nik lantzen deten gero ikusiko dugu, gatazkan inplikatuta ez, baina bai, baina bueno, zuzenean parte hartu duen senide bat eduki duten emakumeekin nahiz eta lana egiten deten, hor ikusten nun zeudela, txirriatzen ziaten eta agerikoa dan bezala, Olatzi eta konpainiari ere txirriatzen dieten bereizketa bitar horiek nola kokatu eta nola aurre egin eta ze importantzia dakan horri aurre egiteak, banekan hor zarata bat. Gainera ikusten nun, biko hortan aztertzen dugunean, eta hau ez da invento bat orain neria edo Olatzena edo hau, jada adibidez Ipar Irlandako gatazka aztertzerakoan ikuspegi bitarra gainditzeaz hitz egiten da, Kolonbian literatura handia dago gatazken ikuspegi bitarra gainditzeaz eta abar, eta euskal auzira nola ekarri uste nun edo sensazioa nekan, tesi ikerketa honetan edo proiektu hontan jaso ditudan bizipenekin egin nezakela halako ondorio bat, zuei erakusteko pixka, como, ikusten nola beraien esanetan bakarrik ikusten dugun ez digula balio ikuspegi bitar honek. Eta orduan esperimentua diot, lehenbiziko aldia dalako, Marta hor ikusten ari naiz nere tutora, berak ere ez dakizki tesiaren ondorioak, eta hau da work in progress bat gaurkoa, eta helburua da, tesitik ateratako ondorioak hain justu, ikuspegi ez bitar batetik edo ikuspegi ez bitar bat edukitzearen garrantzia azpimarratzea. Horregatik, titulo, sugerente hori edo. Zertaz arituko geran gaur, nondik natorren edo zein dan abiapuntua nik hau guztia planteatzeko eta nora heltzea dan asmoa. Argipen txiki batzuk ere egin nahiko nituzke, ze ari ganean ez bitartasunaz ematen du, beste era batea ikusi behar ditugula gauzak edo proposamena dela beste era batera ikustea, baina egia esan bitartasunak operatzen du, ez? Eta bai euskal auzian eta bai sexu genero sisteman, ezinbesteko oinarri bada, beste gauza bada hori gainditu nahi dugun, ez? Baina operatzen duela, operatzen du. Eta gero, nik tesitik dako lehenengo mailan, ja honekin bueltaka ari nintzen, eta hori izan 2013 inguruan edo atzo kalkulatu nun, eta derrepente nik uste dut ere, denborek lehen aipatzen zenuten bezala, espazio konkretu bat eta marku konkretu bat ere ezartzen dutela, eta garai hori izan 2013, zan ETAren behin betiko suetenaren ondoren, eta gauza batzuk eta besteak, eta honi buruz asko hitz egin da, aukera eman zuen ja gaiari ikuspegi feminista batetik heltzeko. Eta nik karreran lehenengo mailan egon, eta esaten nun, ez naiz iritsiko. Ez naiz iritsiko hau landu ahal izatea. Eta eskerrak, beste batzuk lehenago ere aritu dian, ba, bueno, ba, birformulatu ahal izan dut, eta bi da gauza zer dian, ba, bai Berriako lanagatik eta bai Jaurlaritzak emandako diruagatik, pues hemen ari naiz 4 urte eta gero, ba, honekin lana egiten. Orduan, ba hori, doktore tesia edo da aitzakia, eta kanala eta kodeak, ba, eta nola pentsatu, ba, epistemologia feminista, eta hor jarri dute AFITeko argazki bat, bueno, antropologia feministako kongresuko lantaldearen argazkia, eta uste dut, ikerketa feminista bat egiteak ez duela bakarrik ekartzen sujetua zein den eta gaiak zeintzu diran aztertzea, baizik eta moduei buruzko gogoeta bat egitea, eta uste dut hor ere ez bitartasunetik zer esana ere badakagula. Eta bukatzeko, ba, niretzat interesantea da, edo honea iritsi naiz, ja lehenago ere master bukaerako lanean, zantzu batzuk banituen ere, ba, pentsamendu bitarrari kritika egitea, ba, seguraski izango da, bueno, orain, feminismotik edo transfeminismotik ari da edo ari gera, hau kontuan hartzea, ba, importantea dala. Aurkako bi talde homogeneo dira berdinak bata bestearen aurka, baizik eta, ba, bat universala izango da eta bestea, ba, bestea. Hala ere lehen esan detena, badaki importantea dela ere, ikuspegi androzentriko batetik ere. Ez dala, ez dula guak bestea bakarrik definitzen, baizik eta bestetasuna gua ere definitzen duela, eta hor, aldagai edo konkretu batzuk eta partekatuak eta, elkarren artean homogeneizatzen dutenak eraikitzen direla. Eta gero uste dut ere, Rita Segatok egiten duela desberdintasun bat, bueno, neri balio izan didana hau ulertzeko, eta uste dut, behin baino gehiagotan, azaldu dala errelatoaren gatazka edo kontua edo no, sistema dual batek batak, bestea, konpaginatzen duela, bata eta bestea osagarria. Uste dut sugerentea dela behintzat, honi buruzko gogoeta egitea. Bera zer, ba, Olatzek ere aipatu ditun bezala, ba, aurkako bi aldeen eta haien artean homogeneoak diren, bi taldeen, aurkako istorio bat bezala irudikatzen zaigu euskal gatazka, baina baita ere, ba, full-timeko militanteak, imaginatzen ditugu eta full-timeko zaintzaileak, onak eta gaiztoak, biktimak eta biktimarioak, estatuaren aldekoak eta iraultzaileak, lehen lerroa eta atzeguardia, batzuk eta besteak, eta irabazleak eta garaituak besteak beste. Jarraitu genezake bikote sorta hau luzatzen nahi beste. Eta, bueno, batetik, gatazketan, operatzen duen bestetasunaren, errelatoaren garrantzia, baina baita ere sexu genero sistemaren eragina, ez? Eta, ba, bueno, ba, euskal gizartea ere ez da izan, inokuoa horri eta eragin dio, nik uste dut Olatzek ondo azaldu duen bezala, eta hor, ba, hainbat iruditeri, ba, nagusitu dira, ez? Adibidez, Zuriñe Rodríguezek hitz egiten zuen gudari versus zaintzaileei buruz, nahiz eta, bueno, horri guztiari buruz uste dut, Olatzek, irekitzen duela arrakala bat, itziarrei eta itziarren amei, buruzko gogoetak egiten ditunean, eta uste dut, lan banaketa sexualaren bereizketak, nahiz eta gero, iruditerian, buelta bat eman behar, eta beste subjetibitate batzuk daudela ere onartu, ba, bueno, bai Euskal Herrian, bai El Salvadorren, bai Argentinan, bai Kolonbian, lan banaketa sexualaren, moduak edo operatzeko moduak, ba, eragina izan du hemen ere, eta uste dut, ba, hori ere ezin dugula alde batera utzi, nahiz eta beste realitate batzuk badauden, eta hau da esatera edo etorri naizena. Sinpleenetik hasita, esaten dugunean batzuk eta besteak edo, estatuak eta estatuaren aurkakoak, imaginatzen ditugu bi talde elkarren aurkako bezala, baino, nik 1982 2000 urte arten, aztertzen dut gaia, eta aipatuko dizkizuet dauden eragile armatu guztiak, ez? Hiru eta daude, eta militarra, eta politiko militarra eta oktavoak, urte horietan ere komando autonomoak eta haien epe motzeko eszisio bat zegon, hor dago taldea, iparretarrak, iraultza eta taldearen eszisio iraultza askea, eta estatuaren indar armatuak ere, ez dianak beraien artean berdina, ba, Polizia Nazionala eta garaiaren arabera Cuerpo Superior de Policía eta Cuerpo General, Guardia Zibila, Jendarmeria, Ertzaintza, PAF, CGST, eta, estatuarekin lotuta egonda ere, bueno, aparteko, ibilbidea eduki duten, eragile parapolizial edo paramilitarrak, ez? GAE, Fuerza Nueva, GAL, Batallón Vasco Español, eta haiekin lotuta eta beraien egiletza, aldarrikatu duten triple A, Depende nola ulertzen ditugun, pues 15 edo 20 talde artean zenbatu ditzakegu, eta hala ere tematuta bezala gaude, batzuk eta besteak berdinak izango balira bezala, eta uste dut inportantea dela, ez dakit, konstelazio moduko bat edo gatazkaren konstelazio moduko bat osatzea. Metodologikoki ere, uste dut, bai, ikerketa feministetatik egiten dan saiakera bat dala, nahiz eta ez dan beti lortzen, eta nik uste dut ere jerarkiekin edo zure lasaitasunagatik eta ez benetan prozesuaren mesedetan egiten dan hautu bat dala, baina egia da, saiatzen gerala, parte hartzaileak ez hartzen objektu bezala eta zu subjektu bezala, baizik eta beste harreman bat sortzen. Rola, batez ere euskal gatazkako, imaginatu ez dakite, ez dakit, emakume egiteko forma desberdinak badaudela ere, ez dut uste ere ez da diferentzia hori, gudariak eta zaintzaileak hain horrela denik, eta baita ere, bi aldeak bereizten dianean, homogeneizatzen ditugu are gehiago bi aldeak, eta badirudi beraien artean ere ez daudela diferentziak eta ez daudela subjektibidade desberdinak, eta nik elkar Andre eta bakoitzak bere bizipen propioa dauka, eta gero batzutan ez gerala horri aurka edo horri zirrikituak bilatzen saiatzen edo ez dugula pentsatzen, eta markoa emantzat daukagula, eta uste dut, gatazkaren analisia konplexuagoa beharko lukeela, Andre hauek ere parte hartu dutelako, gero ikusiko dugun bezala, eta askotariko gatazkak eta subjektibidadeak egon dialako, eta ikuspegi bitar baten baino igual dela. Beste ideia bada, eta honetan bai uste dut, ikuspegi androzentrikoak eragin handia eduki duela dala gatazka bat eta bakarra irudikatzeak, aurkako bi sujetu eta talde bakoitzean, izateko bi forma bakarrik, irudikatzean, eta gero gainontzeko guztia, holako, ez dakit, espazio zabal batean, bestea, ez? Gainontzeko guztia zer dan, eta uste dut, bai gatazkak eta bai subjektuak, aniztu behar diala. Ez diot nik, hau, hainbat, ikerlarik esaten dute, bai Euskal Herrian, bai, Kolonbian, kasu honetan 60 urteko denbora tartean beste 11 herri borroka egon dira, has gaitezke, ez dakit, rekonbertsio garaiko langile borroketaz, gaztetxeen mugimenduaz, mugimendu feministaz eta LGTBI, mugimenduen konsolidazioaz eta abar, eta sujetuak ere askotarikoa dira eta aldakorra dira. Uste dut gainera, gure kasuan uztartu egin direla askotan gatazka horiek guztiak, eta fluitzen joan dirala ere, sujetuak momentuaren arabera eta kokapenaren arabera. Emango dizuet adibide bat. Hain nintzanen testuingurua osatzen, eta pixkate jakin nahi nunean garai hortan mugimendu feminista zer nola zebilen eta zein zan pertzepzioa gatazkari buruz, jo nun. Batetik Gesto por la Pazekoa izan zen eta, Bizkaiko mugimendu feministakoa zen, izan zen, emakume batengana jo nun, soilik, Donostiako mugimendu feministakoa zen kide batengana eta jo nun Egizaneko, feminista batengana. Eta bakoitzak gatazkaren kokapenari buruz zekan errelatoa erabat desberdina zen. Gestokoak esaten zian, mugimendu feminista bai, bai, joango zan muy de autonoma, baina gero beti zekaten, imaginatu Bilboko txosnetan zekaten beti presoen banderola jarrita, ez? Eta orduan oso lerratuta bezala ikuste zizun, eta bera oso ezeroso senti zitekeen. Egizanekoarekin hitz egin nun, eta esate zian, vamos, mugimendu feministakoak epel batzuk ziala, eta ez zutela zerikusirik eduki nahi, gatazkarekin, eta beti, nahi zutela distantzia mantendu, eta aldiz Donostiako mugimendu feministak, esatezun, beste aldeek, albo batera uzte zituztela, mugimendu feminista autonomoaren eskaerak, eta orduan beti bigarren mailako, borroka politiko bezala, konsideratu ziala, nahiz eta beraiek parte hartu zuten, esate baterako Joy Esilzeneko, agiri bat egiten, bueno, agiri bat. Orduan, gatazka bakarra ez egoteaz gain, gatazka bera bizitzeko modu desberdina daude, berez mugimendu beraren parte diran jendearen aldetik, ez? Orduan uste dut askoz konplejoagoa gudaria edo, politikari intelektuala eta zaintzailea edo alarguna, eta beraz, gudaria edo politikari intelektuala izango da, gizon bat horrela imaginatzen duguna, eta, ba, aldiz zaintzailea edo enegarre ez dela bereziki lerratzen otzan eta ahula izatera, baina bai zaintzaile izatearen rol horretara, baina badaude subjetibidade horiek hausten dituzten beste arrakala batzuk, ez? Adibidez, elkarrizketa da, ez dut elkarrizketatu, baina gertu daukadan pertsona batek kontatzen zian anekdota bat, bera 80ko hamarkadan Bilboko barrikada batean poliziaren aurka harriak botatzen ari dira eta bere aldekoak poliziei esaten die putos maricones, eta berak harriarekin eskuan buelta ematen du, ez? Bera dago poliziaren aurkako taldean eta berak esaten du, bueno, marikoiak barrikadaren alde honetan gaude, ez? Orduan uste dut, gatazka bizitzeko subjetibidadeak eta kasu honetan gizonezko hegemoniko horren iruditeria ere hausten duten errealitate dexentenen kasuan, zaintzaile rol horrek edo atzeguardian egote horrek ezinegon handia sortu die batzuei, beste batzuk gustora hartu dute eta beste batzuk ez betetzeagatik zaintzaile rol hori. Elkarrizketatu ditudan hiru emakume Hego Ameriketakoa eta nik bilatu gabe ere, <laughs> orduan uste dut hori ere ez galari kontuan hartzen eta uste duguna baina askoz ere gehiago daudela eta hor beste gatazka batzuk ere nahasten diala. Kasu honetan Nataliak esaten du, bai, ni hasieran ezkutuan egon nintzen, bueno, erdi ezkutuan The Strangis lan egiten, eta ez zen egon <laughs> The Strangis bere bikotekidea iparralden momentu hortan zegoen arrazoi berengatik. Bera egon zen The Strangis paperak ez zitulako eta moldatu behar zulako, egoera ilegal horretan, ez? Eta, bueno, uste oso irudi potentea iruditzen zait bi pertsona egotea momentu berean egoera klandestino batean, arrazoi desberdinengatik eta batzuk nola isilarazi diren asko eta beste batzuk ez. Korok aipatzen du bera badoala bisitan preso bati eta gizonezko bat jute baldin bada preso berari bisitan arrazoi politikoengatik joango dala bisitara edo irakurria izango dala arrazoi politikoengatik joango balitz bezala eta aldiz bera baldin badijoa dijoala asetze sexualak edo betetzera eta horrekin deseroso dagola. Eta gero Sami erabakitzen du momentu batean iheslari bat etxean hartzea, bera ere jatorri latinoamerikarrako pertsona bat da, Frantzian bizi dena, bereizita dago bere lehenoko bikotekideagatik eta haur txiki bat dakate eta atxilotzen dutenean Sami pertsona bat etxera hartzeagatik bere bikotekide ohia gizonezkoa danak eskatzen dio haurraren kustodia, ez? Eta uste dut hori ere oso adierazgarria dela, nola militantzia politikoak desprestigiatzen duen bere emakume izatearen mandatua edo. Segidan, indarkeriaren gaia ere landu de tesian eta horretarako importantea izan da, ez bakarrik indarkeria zuzen bezala ulertzen duguna, baizik eta simbolikoa eta egiturazkoa ere aintzat hartzea, eta bide horretan konturatu naiz indarkeria sexualizatua ere importantea izan dela Euskal Herrian. Uste dut, batzutan gutxiesten dugula ere euskal gatazkan operatu duten formek edo, ez dakit, Kolonbiaz hitz egite baldin badugu edo Guatemalaz hitz egite baldin badugu, oso argi daukagu indarkeria sexuala erabili dela arma bezala arrazoi politikoengatik, eta euskal kasuan ez, ematen du ez dazkagula nahikoa evidentzia. Baina Bataion Basko espainolek bortxatu eta hil eta markatu ditu emakumeak, eta gero nik uste dut tortura sexualen gaia edo sexualizazioa erabiltzea ez bakarrik emakumeen kontra, baizik eta arma politiko bezala, uste dut hori erabat frogatuta dagoela eta ez gala ematen ari horrek dakan beste garrantzia. Baina kasu hontan, nik lantzen detenez, supuestamente lehen lerroan egon ez dian emakume horiekin, ez dago dirudien bezalako halako indarkeria hain agerikoa. Eta hala ere, sekulako, ez dakit, emakume norbaiten ama izateagatik sekulako titularra jaso dituzte, eta gero beste hainbat adibide emango ditut. Lo que pasa que batzutan horri indarkeria sexuala edo indarkeria sexualizatua deitzen diogutan, eta bereizten dugu berriro ikuspegi dikotomiko batetik indarkeria politikoa eta indarkeria sexuala. Eta niretzako importantea da Azpimarratzea indarkeria sexual honek, hau motivazio politikoko indarkeria sexuala dela, eta kategoria hori eman, bestela bigarren plano batean bezala uzten dugu. Eta horretan ari nintzala, eta <laughs> Olatzek lehen aipatu du, bueno, beste espazio batzuk egon daitezkeela, edo bueno, bakoitzak ikusiko dula nondik zer kontatu, eta nere kasun bai, niretzat ere importantea izan da ulertzea indarkeria ez dela bakarrik kanpotik barrura datorren zerbait, baizik eta barrutik barruan ere gertatu dan zerbait. Eta alde denetan egia esan, Merce adibidez, ETAk bere aita hildako baten alaba da, eta kontatzen du nola bera unibertsitateko irakaslea dan, eta jasotzen dituen emailak unibertsitateko emaila publikoa delako, eta jasotzen ditu esanaz Estokolmoren sindromea duela, eta bueno, izugarria dela nola baztertu duen, edo nola defendatzen dituen bere aitak hildakoak, eta bar, eta bar. Eta orduan, bukaeran esaten du, para mí todo eso es violencia y sobre todo porque he recibido más violencia de aquellos que dicen defenderme que de aquellos que en un principio estaban en bandos distintos, por lo menos. Bueno, es que es durísimo, ez? Eta hor ere uste dut, badagoenez ere fluktuazio bat kasu honetan, beraien posizioena dala Mercek momentu baten erabakitzen du, eta beste bide bat hartu dula, eta orduan adibidez, presoen gerturatzea, eskatzea zilegi dela eta bar, berak ere nola, bera ere nola aldatzen dan, nola egoteko modua ez dan bakarrik ez dan estatikoa, baizik eta dinamikoa dan, hor, jasotzen du kontra, ezta? Eta Bekaren kasua berriz, berriz ere bera beste latinoamerikar bat da, eta kontatzen du, bere bikotekidea, espetxean zegoen bitartean edo, bere bikotekidearen kuadrillarekin eduki zituen, egoera deserosoak edo kontatzen ditu, ez? Bai, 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 como no tiene familia, está sola y tal, me aprovecho. Que no, tío, que no, es que no. Eta hori askotan, osea, eta baita ez dakit mexikarra bezala ospetsua, bueno, ospea esaten du fama dakatela bezala mexikanek, ligatzeko errexak izatekoa. Ospe hori de que chicas fáciles eta no sé qué. Eta batzuk berari, es que bere kuadrillako batzuk esan zioten, con esa bien fácil, Eta esaten du que casi les da. No sé si le dio, baina es que puf, es que esas cosas puf, bai, hori sentitu nuen. Eta hemen gainera, lotzen da beste kontu bat dala, arrazializazioa. Eta gero nik uste dut, gai potoloa edo neri kostatu zaiten, askatzen kostatu zaiten korapiloa dala nor dan lehen lerroa eta nor dan atzeguardia. Hemen oso argiki lagun batekin hizketan esate zian, bueno, eske egia esan, gudaria erortzen danean edo presoa erortzen danean, osea, kao geratzen da, ez? Como fuera de juego geratzen da. Orduan zein da lehen lerroa? Eske, osea, berak esaten zuen hain evidentea da, ez? Lehen lerroa, dala, martxan dagona eta ez, bueno, beste gauza da barrutik ere ze ekarpen egin daitezkeen, baina, irudi hortan, ez, erortzen da, osea, lehen lerroa argi dago <laughs> zein dan esaten zian. Uste dut, konplejoagoa dala, oso azkar noa igual, eske sartu dut, velozidadea, baina ondo. Lasai, ondo segitzen dugu, ez? Bai, bale. Lasai. Bale. Behar duzuna. Eta horretarako ordun, pues, euskarri izan dianetzako, bai agentziaren, terminoa kontuan hartzea, hau da, biktima izaera gainditzea eta andreok sujetu aktibotzat hartzea, azken finean eragiteko ahalmena dutela aitortzea, eta eragiteko ahalmena daukatela ez bakarrik, ez dakit nola esan, ez bakarrik, jo que sé, espetxeak hustutzeko, ari naiz, muturrera joten baizik eta eguneroko horri ere aurre egiteko, ez? Osea, ere, martxa hortan segitu behar da. Baina pixkate harago junda ere, autoritateari ere praktika erresistentea jarri dizkiote, eta hor uste dut oso interesantea dela gainera, sexu genero sistema bitar hori ere nola desafiatu duten. Batzutan performatu dute tope emakume izatea eta asko aipatzen didate, emakume rubia tontarena egitea esate baterako, baina beste batzutan justu kontrakoa egin dute eta hautsi dute horrekin, ez? Eta jarri dira serio eta autoritateari aurre egin diote edo iskin egin diote eta horrek ere ikusi du nola, ikusi dute nola hor ere arrakala, irekitzen dian eta haustu dezaketen, hautsi dezaketen momentu hortan, esate baterako espetxe funtzionario batek beraien aurka edo eduki dezakeen botere posizio hori, ez? De repente jartzen dira tope. Matxirulas, ez? Bueno, ez dakit hola esan ahal da, baino eta bat batean parez pare jartzen dira, ez? Esaten dute ez diotela erregalatzen botere hori funtzionarioari edo bizkartzainari ere, ze bizkartzainarekin ere badago beste rollo bat, orain ez detena kontatuko. Eta horretaz aparte izan daitezkeen parte hartzaile sotil horiek, ba, ez, hau Olatzekin uste dut, gehiotan hitz egin izan detela. Ez al da hautu politiko bat zure semea espetxean baldin badago semea bisitatzera joatea? Erabaki dezakezu ezetz, eh? Edo erabaki dezakezu ezetz zure hildako senarraren omenaldietara, zeinetan argazki kamera eta telebista kamera pila bat dauden eta jende politikari pila bat datozen, erabaki dezakezu ez joatea, baina erabaki duzu baietz, ez? Hor joku politiko baten parte izaten hasten zera, baina hortaz harago ere, parte hartze soziopolitiko bezala ulertzen dugun hortan ere direktuki parte hartu dute, izan presoen senide eta lagunen elkarteetan, izan biktimen elkarteetan, baina hor eragile aktibo importante bat izan dira, importanteak izan dira Espainiako lege bat sortzera arte, esate baterako, edo izan dira Europako Parlamentura jutera arte eskubideak urratzen direla esateko, beraz, parte hartu ez dutenaren hori, jo, pixka bat kontuz hartu behar dugu. Oain, ze gertatzen da? Eta nik ulertzen dut, nik beraiei galdetzen dietenean, badago puntu bat galdetzen diedanean zuek parte hartu duzue, esaten diate ezetz edo esaten diate maitasunagatik dala, eta ni hasieran haserretzen nintzen pila bat, esaten baina zera posible, nola esaten diate maitasunagatik dala? Eta ja iritsi da puntu bat, bueno, adiskidetu naizela maitasunaren kontzeptu horrekin, baina egin behar dena dela maitasun hori politizatu eta problematizatu, osea, esan zer dago maitasun horren atzean, ez? Eta gero badago beste kontu bat, eta da, depende nork parte hartu duela aitortzen duen edo ez, gaur egun oraindik ondorio politiko eta judizial batzuk eduki ditzakeela. Eta orduan hor badago korapilo bat nik ere ezin detena erabat askatu dala zenbateraino aitortzen deten hauek aktibo oso importante bat izan diala, bueno, ba, arriskuan jarri gabe, gertaera, toki, pertsona jakin batzuk, ez? Uste dut bereizketa hau eginda eta ja aitortuta, baietz, osea, parte hartze soziopolitikoa erabat ebidentea dala alderdi politikoetan edo ez dakit, lehendakari gai, ba, biktimak baldin badaude ere, ez? Orduan, ba, Pili Zabalaren kasuan esate baterako, orduan, hor, esate baldin badegu, partaide edo joku honen parte dirala, nik uste dut hor ja aitortzen ari gerala nolabait ez bakarrik atze guardian edo zaintzaile izatearen rola, baizik eta beste zerbait. Edo nola ere diot, hori importantea da ikustea, baina niretzat ere importantea da ikustea eguneroko martxan, ba nola egin dioten aurre egunerokoari, eta hor ere mikro ikuspegi hortan ere aitortzea eragile aktibo eta agente politiko izatearen garrantzia. Ze horrela ematen da ere beraiek gatazkako sujetu izatearen, ba, izendapena edo, ze bestela ez dago errekonozimendu bat, eta ez hori bakarrik, baizik eta ez bakarrik sujetu izatearen aukera, baizik eta indarkeria jasan ahal izatearen aukera, ze bestela, badirudi haiek, indarkeriarik jasan ez dutela. Eta uste dut, hemen oso agerikoa dela, Olatzek dioena, Olatzen aita ezkutuan egon zan, etxean, eta hau dio Olatzek, ba, bizipen horri buruz edo bere amaren posizioari buruz, ez? Hori dena dago baztertua, baina ez daukat inolako dudarik, Iraun ahal izan badu estruktura batek, dela asko etxean gelditu direlako haurrak zaintzen eta pertsona horien arropa garbitzen edo bazkaria prestatzen. Eta de hecho ez dakit iritsiko ote den ere, aitortza dio. Incluso nere ama ere ez da identifikatua sentitzen, eta esaten du, zer egingo nuen bata nik, zer egingo zenuen? Ba, pikutara bidali, ez dela zure semea, zure bikotea dela, berak asumitu du bere bizitza. Uste dut hor, intentzionalitatea edo hautuarena, ba, argi geratzen dela. Arantxak bestalde esaten du berak bere seme presoagatik egiten duena, ez dula bakarrik beregatik egiten, eta uste dut ere hau importantea dela, askotan maitasun hori agian, proiektu handiago bati maitasuna dalako, ez? Eta orduan, guk Parte hartzen dugu ez beregatik, barruan daudelako eta nahi ditugulako etxean ikusi, parte hartzen duzu gatazka honetan inplikatuta ikusten zarelako, hor ere bere burua ari da inplikatua ikusten eta agente aktibo bezala irudikatzen. Eta bukatzeko Mirentxu, bere ETAk bere anaia hil zun, ustez droga kontuetan zebilelako, uste dut hemen ere askotan errepikatu dan zerbait errepikatzen dela, eta dio emakumeak izan gera gero hau dena aurrera eraman dugunak eta baloratu behar da egin dugun lan guztia, eta kasu honetan ari da elkarbizitza foro eta zuek biek aipatzen zenuten giza eskubideen diskurtso horren implementazioan edo hortik behintzat bide bate ireki nahi hortan protagonista izan dianak. Ez aldiz beraien historia kontatzen, baizik eta beraien norbaiten historia, ez? Eta niretzat importantea da, beraiek ere historia kontatze hori. Orduan, zein dira ondorioak? Gatazkaren ikuspegi bitarra gainditzeak dakarrela niretzako aberastasun eta xehetasun gehiago eta konplejidade gehiago, sujetuak anizten dialako, eta nik kasu honetan cis emakumeekin egin dut, baina lehen aipatu duten barrikadako kasuarenean bezala seguru nago bestelako subjektibidade batzuk badaudela gizon eta emakume kategoriez aparte, gatazkak atravesatu dituenak edo gatazkaz atravesatuta daudenak, zeharkatuta daudenak, eta gustatuko litzaidake horri buruz ere, bere garaian Oier Azkarragak egin zuen holako lan bat, baina gustatuko litzaidake uste dut gaur egun ere beste tresna feminista batzuk ere baditugula, edo queer edo transfeminista baditugula, gai honi beste buelta bat emateko, gatazken analisi konplexuagoa sustatzen du. Uste dut gaur bertan bai alderdi sozialistak eta jeltzaleek akordatutako itunean hitz egiten dute memoria kritikoaz eta inklusiboaz, eta uste eta guztia ez baldin badugu kontuan hartzen, eta beste gauza asko, baina ni nere liburuaz hitz egitea nator. Kritikoa eta inklusibotik gutxi edukiko dula. Uste dut ere oso tematuta gaudela. Igual gainditu da errelato aberats bat egitearen ideia eta pentsatu da bi errelato egon daitezkeena, kontua da bat hegemonikoa dela eta bestea ez horren beste, edo besteaz ezin dela horren beste hitz egin, eta nik benetan uste dut gehiago diala. Osea, ez diala bat eta bestea, baizik eta gehiago diala. Eta honek guztiak ikuspegi bitarra gainditzeak suposatzen duela, edo hau da nik ere atera deten ondorio bat, gaiaz ari naizela jendeari esaterakoan, eta da ari ganen bat eta bestea ematen dudala fenomeno bat oso urrutikoa, eta igual nere belaunaldiko jendeaz ari naiz, ze beste batzuk agian bizi dezue gertuago, baina ematen du ari gehala hitz egiten, ez dakit, zu zelai baten, elkarri tiroka egongo balira batzuei buruz bezala, ez? Batez ere gazte ikuspegitik diot. Eta ikuspegi bitar hori gainditzen baldin badegu, eske bakoitza bere etxean daka historia bat honekin loturaren bat duena. Igual erpin bat izango da, igual ez dakit zer bat izango da, baina gatazkak nolabait euskal gizartean uste dut maila askotan eragin egin diola, eta hainbat ikerkete diote horrelako trauma kolektiboak 3 belaunaldi tardatzen dutela osatzen, eta bere ondorioak ere jasaten. Adibide bat jartzeagatik, norbaitek pentsatu du non dauden politikariak esate baterako zaintzen zituzten bizkartzainak, pues asko daude indarkeria matxista jasan duten emakumeen bizkartzain, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin, orduan, claro, eragiten jarraitzen duela gatazka honek, edo pues Katxalinek esaten zuen bezala, edo esate zian bezala aurrekoan, Moyoren liburuaren harira, izan baldin bazan Moyoren hileta publikoa eta herri antolamendua azkar batetik ere badala, Hernani dala gatazkak bereziki ukitutako herri bat dalako, ez? Orduan uste dut, euskal gatazkak maila askotan eragin dula eta horri begiratzeko, ikuspegi bitar hori gainditzea interesgarria izan ahal dala, eta horretarako, claro, niretzat ezinbestekoa da, ikuspegi feminista. Bukatu nahiko nuke, bi aipamen hauekin, uste dutelako ere hau ez dela oraingo invento bat, baizik eta, bere garaian Foro Sozialak nik sinisten dizut proiektua egin zunean, Ba, bueno, gatazkaren dimentsio guztia, kasu hontan Bilgune feministaren kartel bat da, indarkeriaren dimentsio guztia, baina uste dut balio dula ere gatazkaren dimentsio guztiei buruz hitz egiteko, eta bueno, hor uztartu nahi izan nituen, eta ekarri nahi izan dut, ba, elkarrizketa egitea nahi ez duen emakume bat, baina esaldi hau oparitu didan emakume baten aipu bat, eta berez gaztelaniaz, ez dakit ohituago gaudelako edo iruditzen zait indar gehiago dakala, ni galdetzen nion, bueno, da andre bat, kasi 100 urtetik oso gertu dagona, eta bai, ba, 36ko gerra bizi izan zuen, frankismoa bizi izan du, eta gero ba, euskal gatazkari lotua egon da berez senide bezala, baina seguraski, ba, senide bezala baino gehiago. Eta orduan esaten nion, jo, porque tú has vivido la guerra. Eta esate zian, sí, y encima en la primera fila de, o sea, bueno, zuzelaiko lehen lerroan, hori. Orduan, ba, uste dut, horrek ondo adierazten dula, ba, gaur esan nahi nun guztia. Eta hoxe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta Primera línea de fuego, hoi da. Bai. Ulertu dugu euskeraz, eh? Vale, vale. Norbaitek zerbait galdetu edo esan nahi du? Gero eta konplexuago eta zea gehiagokin, osatzen nahi gean txatalen tapiz honetan, ez da? Esan duzun bezala. Batzuetan, bueno, hau galdera pixka bat, zea da, Osea, ez da nik pentsatzen dudana, baina, konplexutasunak eta noski, begirada bitarrak edozein eremutara eramanda edo, bueno, sortzen du deserosotasuna edo sortzen du, claro, begirada berriak sortu behar dira eta modu berriz, esplikatu behar da, ez? Eta batzuetan beldur bat sortzen da, ni naula batea ados, esatez, baina uste dute humanoa dala bizi duguna da, baina gehiago konplikatuko dugu, osea, gehiago horrek lagunduko du, seguraski oso begirada bitar eta klasiko eta hegemoniko alde guztietatik begiratuta, bai gatazka bat ulertzeko, bai genero disiplina ulertzeko, lagunduko du horren nolabait konponketa edo, bueno, esango dugu, ez, horretan. Bueno, horren aurrean nolabait denok sentitu dezakegun gauza bat, nahiz eta jakin, beharbada irtera faltsu bat izan litekeela, begirada orokor batetik begiratuta gutxienez, zer esango zenuke? A ber, uste dut, claro, abiatzen gera, egoera bitar hori jada desorekatua dan, posizio batetik, ez? Eta horregatik da arriskutsua ere, edo altzain leporatu ere, bazterrak nahasten hastea beste kontu batzuk, konpondu aurretik, edo, horregatik, tituloa ez, batzuk bestiak eta piztiak, ba, nolabait azkenen relato hegemonikoa izatea, ba, bueno, onartzea bi pizti edo bi deabru edo ba zeudela, hori Olatzek esaten du, eta orduan, ez, ikustea benetan, ba, ze ardura egon ahal ziran edo ze ardura diferente daude. Niretzako horrek daka, ulertzen dut hori, baina niretzako horrek dakarren arriskua da, enkistatzea min asko eta ez lortze, ez dut esaten zauriak sendatu behar dianik, baino esatetena da bestela zorne asko geratuko zaiela, ez? Eta itxi eta zorneakin geratzean artean, pues igual aireatzea aukera bat da. Eta aireratzeko uste dut inportantea dela, ba, subjetibidade desberdinak edo, kontuan hartzea bere konplejidadearekin, eta onartuz ikuspegi bitarra kentzen dezunean ere ikuspegi manikeo bat ere kentzen duzu, ez? On eta txarren, zera hortan. Claro, jakin behar da ere ze tokitan eta ze diskurtsokin zauden toki batean edo bestean. Hori dala ere, ba, bueno, pixkanaka zirrikituak irekitzearen beharra, pues igual, ez dakit, ni orain dela bi aste ez, orain dela hilabete egon baldin banintzan, Portugaleteko tatu zirkusen adibidez, eta pixka bat tanteo bat ite baldin badet, eta denak baldin badira, ba, estatuko, entzuleak, Badaude gauza batzuk, igual nahiago detena, beste era batea esan o beste era batea planteatu edo dena delakoa. Hala ere, uste dut ere tranpa dala esatea, bueno, claro, nola oraindikan konpondu behar dugun, gurea ez dala errelato hegemonikoa, pues ez dugu gure barruan dagoen kaka begiratuko, eta uste dut kaka horren azpian, pues gauza asko daudela begiratzeko, pentsatzeko eta baita ere erreparatzeko. Ze uste dut honetan guztian, erreparazioaz asko hitz egiten degula, baina pentsatzen degula, pues instituzioetatik eta ez dakit nondik etorri behar duela, eta igual guretik ere eta txikitik ere egin daitezkeela erreparazio ariketa batzuk. Oso ondo, bazkaltzea jaitsiko gea, ondo iruditzen bazaizue.